Ziur zaude bat gehi bat beti bi direna? Gauza bera gertatzen da jasangarritasunarekin. Gutxi askok batera ekiten batute, onura handiagoa lortzen da. Horri esaten diogu sareko lana edo ekintza bateratua. Pentsazazu, kedada handi bat egitea bezala da, baina askorentzako onura dakarrena. Gure inguruan, tokian tokitik hasita ekintza berdea antolatzeko lanabesa, tokiko agenda 21 da. Honela, banako asko, 100 bilakatzen dira, edota milaka. Imaginatzen duzu olatu honen indarra helburu bera lortzeko lanean? Gizarte justuagoa, kolaboratzaileagoa, berdeagoa. Euskadin, 200 udalerri inguruk osatzen dute jasangarritasunerako udalerrien sarea Udalsarea 21. Sare honen partaide gisa, norabide berean lan egiten dute, eta onura handiagoa lortzen dute. Izan ere, imaginatzen duzu udalerri batek landare inbaditzaileen aurka egiten duen artean, albokoak landatu egiten dituela? Edota ibai bat zatika soilik garbitzen dela? Naturak ez dauka mugarik, ezin dezakegu bakarka jardun. Zergatik zaren garrantzitsua? Mundu hau zurea delako, eta aurrerago zure ondorengoena izango delako. Eta hobetzen lagun dezakegu gure inguruan lan eginda eta ekiteko batuta. Zure udalerriko agenda 21ak ateak irekita dauzka zuretzat.